Oain dela 18 urte inguru, 18 urte inguru, Extremaduran, Erbas herrian ikusi nuen olako kabina bat, egurrezko kabina, zarzarra, eta bertan, barrun, erakusketa bat zegoen da zen, ostras, gu herrin baukego kabina, eta ez da erabiltzen. Eta ja horrekin ja jarri nintzen, ordun herrin bi kabina ziran, bat galdu zan obra batzuk, barrioko obraekin galdu zan, desagertu zan, ez dakit noa juntzan, eta bestea pentsatu nuen, bueno, zintzala galdu. Bere funtzioa bukatutatzeon, mobilekin da jatzen erabiltzen, eta udalei, alkatei, eskatu genien, bueno, telefonika atortzen bada, ez emateko, gu nahi dugu. Eta, bueno, azken lortu genuen, gu gorde, berritu, txukundu, kristalak, aluminiozko struktura pixkat txukundu genuen, herriko enpresa txiki batekin, eta, bueno, baimena bernun jarri, pentsatu, eta, guantxe, ja jarrita dago, ia prest estrenatzeko.